Nire izena Mikel da, 25 urte ditut eta errenderin bizi naiz. Don Bosco ikastetxean ikasi nuen goi mailako produktu elektronikoen garapena zikloa. Goi mailako ziklo honetan ikasi nuen elektronika analogikoa, elektronika digitala eta programazioa. Goi mailako ziklo honetan ikasten duguna da elektronika munduaren bista orokorra. Unibertsitatea edo lanbide zikloa aukeratzeko garaian ez nuen zalantzarik izan, zikloan lana azkarrago aurkitzen delako. Praktikak kanpoan egiteko aukera eman zidaten, baina nik hemen errenderin bertan egin dituen, IDK Elektronikan, nire etxe ondoan zegoelako eta hemen nahi nuelako lan egin. Praktikak baliagarriak izan zaizkit, hemen egin ditulako eta hemen geratu nahi zelako lan egiten, eta horrela ikasi dut nola lan egiten den enpresa honetan. 5 urte daramat lanean IDK Elektronikan, eta nire lanpostua da makinak programatzea eta zirkuituak montatzea. Enpresa honetan 33 langile gutxi gora bera gaude. Enpresa honetako langileak erdia baino gehiago emakumeak dira. Zikloa egin nuenean, nire klasean ez zeuden emakumerik. Gure lanpostuan emakumeak eta gizonak lan berdina egiten dugu, neskak gauz batzuk egiteko esku hobeagoa daukate, mutilak baino. Nire lan egiteko emakumeak ez daukate arazorik. Lanbide heziketa gomendatuko nioke batxilergoa egin duen norbaiti. Nire institutoa Don Bosco izan zen eta bukatu nituenean praktikak beraiekin harremana eduki nuen eta noizbehinka ditzen zidaten aber lana daukan ala ez. Lanbide heziketa ona eta azkarra izan da lana aurkitzeko orduan. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.